Azken urte hauetan, euskaraturiko jokoen multzoa handitzen joan da. Alde batetik, euskal komunitatearen bikoizketa eta itzulpenei esker, eta beste batzuetan, bideojokoa bera euskaraz eginda dagoelako. Jarraian, hauen zenbait adibide ikusiko ditugu. Lehenengoa, Paperak Mesedez edo Papers, Please jokoa dugu. Papers, Please jokoa Linux, Mac eta Windows, iPad eta PS bitarako dago eskuragarri. Eta orain, euskaraz ere bai. 6 urteko gerra baten ondoren, Astorzka zure aberri distopikoak bakeak egin ditu alboko herrialdearekin. Baina, hiri bat bi herrialden arteko mugak zatitua gelditu da, eta hain zuzen ere, hiri horretan mugako kontrolgunean ikuskatzailea zara. Astorzkara sartu nahi duten migratzaileen dokumentuak aztertu, eta erabaki beharko duzu nor pasa daitekeen, eta norrez. Arauak zorrotz betetzen dituen langile zintzoa izango zara, denei pasatzen uzten dien bihotzoneko tipoa ala motiborik gabe sarrera ukatzen duen ikuskatzaile ankerra. Hori zure esku dago, baina hartzen duzun erabaki bakoitzak bere ondorioa izango du noski, eta araua uste bakoitzak ere bere zigorra. Kontrabandistak, espioiak, diplomazialariak, dokumentuak eskuratzirik izan ez duten migratzaile umilak, denak daude zure epaiaren zain. Aztertu dokumentuak, galdekatu bidaiariak, miatu, hartu atzmarkak, atxilotu beharrezkoa bada, zeuk ikusi. Jokonek dakartzan dilema moralez gain, mimo handiz diseinaturiko dokumentu, pertsonaia eta historiak ere oso aipagarriak dira. Mindustry, Mac, Windows eta Android plataformatan dabilen jolas libre bat da, eta orain euskaraz dago. Bertan, aldiro gatozkigun etsai boladetatik babestu beharko gara. Eta sinplea badirudi ere, tutoriala hasi eta berehala aparteko jokoa dela ikusiko dugu. Baliabideak ustiatzea eta garraiatzea oso garrantzitsua da, horiek erabiliko ditugulako gure armada ekoizteko. Faktorio bideojokoa ezagutzen duenak antzekotasun bat aurkituko du. Hori bai, Mindustry askoz kasualagoa da eta ez zaio oporraldi oso bat erresarbatu behar partida bakoitzari. Wonderboy akzio-abenturako plataforma jokoa 1989an argitaratu zuten, Segako Master System kontsola klasikorako eta oso ezaguna izan zen. Grafika koloretsu eta marrazki bizidunengatik goraipatua izan zen, baita soinu aniztasun handiko joko erakargarria izateagatik ere. Ark, Survival Evolved. Jokoaren helburua, gainontzeko jokalariekin batera, mundu horretan dauden baliabideak erabiliz gero eta indartsuagoak izatea izango da. Eta noski, ahal bezala bizirautea. Oinarrizko tresnak egiten, sua erabiltzen edota ekoizteko zailagoak diren armak egiten ikasi beharko dugu. Stepmania Bost. Jokonetan dantza egiteko alfombra eta euskal musika dantzagarria nahasiko ditugu. Eta nahi baduzue, Gamer Hauntxearen gamer geletan proba dezakezue. Animatu eta etor zaitezte dantzatzera!